ondala 2 urte hasi ginela gu borroka hau etxen, heldu ginelako situazio batera ja insosteniblia zela eta pentsa genduan zeo zerren birdugula kondizio honek mejoratzeko. Egia da gauza lortu dauzela eta pizkat mejoriza igarten dela, baina ondinok asko falta da gu nahi dugun kondiziotara heltzeko edo gu nahi dugun obakuntasunera heltzeko. Bai, nint jaien asko komentaten hor behintzat ikusten dugula gure agotza entzuten dela. Zeraik esan den mogura ez gagoz nahi dugun toki izan, baina bueno, bidea etxen goiaz da ikusten dugu nonora heldu algarila. Ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, nire adiskide. Bueno, hor egiza da, nik pentsatu, esan da ben moduan, aurrerakuntza asko dizela, batez baldintzak sortu dizela gauzak aurrerantzean hobetu ahal izateko, eta pentsatut importantea dela egoera honetara heldu garela edo heldu dizela zenide eta langileak burruka baten hasi zirelako, eta burruka horraitzik ez bazan izango, benetan pentsatut situazio hau ez ala lortuko, eta horrek eragin dabela alkartasun batek eta antolakuntza bateaz alizatia egoera honetara aldu, eta hemendik aurrera bai egoera hori hobetzen dutia. Utzi gazteak bakarrik libre, gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera inola gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen hortan ardazten da gure mundua, gure mundua. Importantiena gutzako izan da lankargak. Lankargak esaten dugunean nahi dugu esan ez ginela heltzen bidan moduko atentzioi emoteko gure sarrari. Eta, bueno, hortik, fundamentala itxesan. Altza, dutxa, jaten emon, oheratu. Eta ganera dana txarto, haringaringa, txarto, eta gutzako zan hori... Hori zan presiño punto handi bat lantxeri inkulkaten zen, zeba gauzia zen, klaro, estipulatu zuen dutxa batzuk, enbizendu zen goizian, eta orduan daukozu horari zehaz bat horrek etxeko. Da, inbeste jente dira, azte masara kalkuluak ataraten geratzen ziren 15 minutsu inguru, 15 minutsu edo gitxitxu, bakoitza atendi duteko. Eta horren nahi dago esan, esnatu, oetik altza, dutxa, jantzi eta bere lekura eruan. Zer pasaten bezako eta berba nahi badauen, jatzanen eurape ikasten, bertan momentuan, hori ze momentua daukelak euaz berba etxeko, porque atzanean korrikasun bizara beste bateana. Eta da, lehenengoko ondo, bigarrena bai, hirugarrena baina, zeue baiak antzaten, soia. Ja, klaro, 10garrena ez da bardina lehenengokoa dutxatia modura. Material faltia, jentia bajan deusten zan lankargak gaitxik, ez ziren kobretzen bajak. Atzanen juten zinan etxera, como horren presinioiaz. Gustora etxen zauzenaz, baina ez hain gustora. Zeba, ez tozu hain zure funtzioia edo zure biharra zeu nahi zauzun modura. Baina zeuk ez tozulako nahi zan. Zan, bizitxeak etorten dizinerako, danak egon bidira, txukun, ondo, garbi, 5 minitxu, 15 ja asko botata bakotxari dedikateko, eta gero etorten dizenean, danak egon bidira, ondo, zuepe lasai, tal, da gero ordu batetan, por ejemplo, eguerdian, fin, ja, ze pasaten zan barruan, ostera beharingaringa, igual ordu kitxoten pasioan pertsonak eta ez jaken ardurarik. Atzanean, nahi zu heldudanetara, ezin zara heldudanetara, eta horrek geure artean bai konflikto asko sortze bazan. Eta eura bebai eguazan favore gure artean konfliktu geoteko, porque zaten da emura
la unión hace la fuerza, pues es mejor separarnos y así todos calladitos eta listo, ez? Beti, eurak beti jundira ze gu asarreoteko hori bai, beti sartzen izan dabe, behitxu horrek asko tardaten dau, igual zaraieri baidoiak asko tardaten dau, eske zeuken bizu idoian biharra, eta, bueno, beti hori zen. Beti da nik sentidu izan du, lekitxoko resentzia motesan atentzino ja esala danak pentsate behena. Ze danok lekitxoko danok pentsaten dugu lekitxoko resentzia, kiston jardina daukoz, kiston edifizioa, increíble izan berda. Gero, heldu ginean esan genuen, jo, hemen gauzak ez dira pentsatzen duzen modukuak. Baina, bueno, guk ikusten genuen, kanpotik modura ezta, langileak konta den modura, atzanean gu torten gana ordu batzuk, egun batzuk, da barruan behal dala ordu gitxi, beti gabiz kanpotik eta orduan, zu ikustozu, adozu sentazio bat euki, baina, zaoz seguru ze pasatzen da, baina, beti euki dugu sentazioa esala, gauzak ez dauzela bihar dizen modura. Ze pasa da, lekitxo gauza txar daunerako, herri txiki bata, langileak ezagutzen dugu, zenidia pesu zatoz bitzaten zure zenidia, baina bebaik ero, denok gotenga korrua... Azkenean familia bat bihurtzen da. Eso, zenidion artian gauza konbetaten dozu, honek hau esan hau, hori langilea nire lehengu zinida da, hau bestia kontan hau, orduan, junginean enteraten bapur bat, ze pasaten da barrua. Gauza asko ikusten zirian, momentu horretan ondino, eraikina itxita egon zen, beste leku guztietan atiak zabalik, pandemi garaiko atiak zabalik, eta hemen ondino zarratuta, galdetzen genduen segaitxik ondino ez da zabaltzen eta erantzuna beti esan eske denpora behar da, eske batzuk ez duten nahi beren zenidiak ikustia holan, eta beti esan atxakizak. Da hori, torri zirinian lankideak, esan genduen, batera enbiarro. Gauza bat argi euki genuen azikeratik, deizadanok, azkenean, geure zenidia dagoz hor dago zena. Eta langileak ez badagoz gustora, gure zenidik ez dagoz ondo. Eta gure zenidik ez badagoz ondo, gu ez dagoz ondo. Patronatuak esate ban, lehenengo hasikera batetik, gu daukuna entendituta, gerentien lekua dela hau, eurak onarte ez tabela hartu ezer kargu, euren diru kontuak eurak eruten denak ondo heltzen jako zen bitxarren ayuntamentuari eta inorrestan kejaten bitxartian ez da bela eurak ikusten arazo bat. Jakin da bela ez da ondo residentzia, baina ez da nene sales esaten ezea, gauzak ondo doiaz, ingresuak ondo doiaz edo loke zeite, ez ben mugitzen, ez ben etxen ezer. Eta gero sindikatua bebai, sekizan jakinen gainean eguan, batzutan ez dakit jota paso etxe baban edo zer, porque esaten ban, ratizuak beteten dira, baina guk esateko, ratizuta oso ondela urte asko estipula eta horre ratizuak. Orduan gauzita, humanidadia, ratizuk beteten dira, baina lehen zelan sartzen zen jentia residentzizan, ze kondizioetan, on zelan sartzen da jentia, ze kondizioetan. Y lo que pasa es que, claro, lehen, familiari, igual ez jakona inbeste involukraten geru eta gehiago jundira eskaintzen familiari, pues eso, los derechos hay que cuidar bien a la persona mayor, tal, baina gero barrua ez da egon preparata horreri kargu itxeko, orduan, pues eso, lehen dikona kaixu beti, baina hori, jundira eskaintzen kanporako gauzak gehiago, da barrua ez da aldatuten izan. Da gero guk sindikatuaz hori beti lehengoko urtetik eta atzanengoko urtera arte egon gara hori salatuten batzar guztietan egon gara esaten da, porque ganera junda gehiagora eta gehiagora da egon gara salatuten da. Guri beti erantzuten izan gaitu beze, ratizuak kumpliduten dizela, residentzia dana funtzionaten dabela holan, ganera holantxerik testual, residentzia dana funtzionaten dabela holan, da, bueno, Nik borrokien hasikeria goratzeot bilerak eta hori da hasi baina harino jaba eguan run bat, ez da, langileak komentaten eguazan, gauza ez zela ondo,
geure zenien artean be entzute zen, jo, bania Maria hau pasariako, nire etxaria, orduan ja eguan run bat. Ikusi etxen zan, sentidu etxen zan, geure artean berbaitzen genuen berbai, baina batez be ikusi etxen zan, ikusten zan langileen artean ikaria, agertzen zan, geure dana zan apur bat eskluta, dana zan sekretismoa, eta hori dana gure artean berbaitzen genuen, jo, ba, eske hau, eske lehen be bai, eske hau, eske zozaren biko da, eta Ba, eta hori dana plazaratu zen, hor kulturretxean lehen genuen bileran, da hor langileak esplikaben zelan zan situazioa, da hor zen danok eskuak burura, hau zin daulan izan. Azken esentzazioa esan batzar horretatik askorena, zan, nun dago gure zen iria. Hau dana pasaten badago hemen, ondo indogu, ona ekarritxa, ondo dago hemen. Bagu Itaiatik momentu horretan, egon ginen eskualdeko zaintzien inguruko analizi bat egiten, zentro diferentetako zaintza eta arlo feminizatuetako enpresa eta holako diferenteen analizi bat egiten egon ginean, eta kide baten bitartez ipini ginen kontaktuan residentziko langileekin eta hor batu ginean lehengo bidarrez, nahi gendulako analizi bat egin zaintza sistemia zelan dagoen gure eskualdean, eta momentu horretan geratu ginen pizkat Lekitzoko residentziko egoeria zein zen ikusteko, eta hortik hasi ziren langileak pizkat euren situazioa kontaten, zelako baldintzak edo pate bezen, eta momentu horretan ikusten genuen euren begizetan ez egoala beste zer zala bilurra, kantzantzizua, depresioa, desatxikimendu bat ja lanera juteko, eta hori zeinin kafeak hartzen, lehenengo kafea, bigarren kafea, kafe horretan urten ziren geruta gauza gehiago, geruta egoera eskasa heltzen, eta ikusten genduna zen, oneri buelta emoteko biharri izan bat, ez? Bai, izan situazioa zenetan langileak nahi aurrera egin, eta ezin ez jakintasuna zelan aurrera eruteko egoera hori, eta baldintza ziren modukoak zirean, eta ez egon beste egoerarik zeinetan borroka bat abiarazi, eta birzan azan zeuen injarrak eta zuentzako babes bat egotia momentu horretan. Bilur asko da gure parte tipe bai, jentiak badaki hori hobetuen bideula, baina ikaria emote hotzo gerentien aldetik, daun presioia itxik, ostras, kalera urteten banaz edo etxen bot gero neure kontra hartuko nabe, edo ikaria kalera botako nau, edo jode, banien nago fijo eta biharra biot, eta ezio, eta nire heldu zen momentu baten gugia esan edo bitxu. Kokotera ino gaoz, azkenian hau gure danon etxia izango da, nahi edo ez, eta jota paso egin ezin da, oza, honena da eskua garbitzu eta agur, baina ez, situazioak hor segitzen dau eta mejoran bida. Zeuk esan duzu oso ondo, esan duzu depresioa, eske hori zen egon da gure inguruan urtitan. Da orduan horren situazioen arabera bebai, guk esan gendu, jode, biharginak ikaria dauke. Gu batzu gauz preparata, baina gitxi batzuen artean ezin duen ezer. Joren, Itaiatik engenduan hori bidea, emon gaitzuen balia bidea lasekua bebai, danon artean, gauz taldetxu bat etxen. Familizak entera bidira, zer daun pasaten, zelan dauzen euren zarrak, ez? Zelako denporia hauk, ez? Porque, claro, kanpotik ikusitza, diferenti da barrutik ikusitza baino. Da orduan horren arabera, esan gendu, batzar baten gogu eta maiatzian engenduan lehenengo batzarra familizakin. Da orduan horrena kontura ziginan ja danon artean elkar batetzen, da gitxinaka, hasi gara borroka hontan eta ez gara parako, ez? Bai, lehenengo konzentrazioa izan zen punto de inflexio moduan herri guztientzako herri guztiari zabaldurakona benetan Lekitzoko residentziko egoeria zein zen. Eta orduan izan zen pizkat mekanismo bat bai presioa itzeko residentzuenetan parte hartzen daben eragile guztia izateko, ostras, hemen eso zer dago pasaten eta konturatu oso zer grabea dagoela pasaten eta oneri buelta nahi hotza bulemon hemen gauzen danok. Kutzako lasea zipintzia hori harremanian izan zen, gauzarik eta honena laseke iban lagundu zabaltzen.
Euren lehenengoko reakzioa izan zen, hasi ziren gauzatxuak ataraten. Derrepente egun batetik bestera agertu zen grua bat, horan ezekion nondik urten zen bebai, baina derrepente grua bat urten zen, lehenengo grua bat eukagun da, orduan bi grua eukau zen. Hasi zen bebai materiala, painalak euren taiakuak, porque batzutan, claro, ibili ginen batzuri handizak ipintzen da beste batzuri txikitsuok ipintzen. Uniformiak, bost urte uniforme barik, da derrepente uniformiak emon gaitxu zen. Bai, urtero bi uniforme emon bidabe, 6 hileti 6 hilera uniforme bat, minon ginen 5 urte edo uniformerik hartu barik. Ikusten zen materiala be bai, faltaten zen egun batzutan, baina gitxio falta zen lehen baino. Da ero, igual, horraz batera, osea, bez? Osea, materialan eta hasieratik egiten zuen aldarrikapenak, praktikamente zin. Lan baldintzen mejora bat, zen lankargi bajatzi eta materialen kontue, zan gero, bueno, acoso laborala bareti, praktikamente. Eta euen hor beste aldarrikapen bat zela, bueno, gestino, erabaki marku eta langilin ahotza representaute egoti. Ezkendun zehaztu hori gehiago zelan. Orduan, horre hon zen, alde batetik, lehenengo reakzio bat, gerentzien aldetik, eta bebai, patronatuen aldetik egon zen, lehenengo reakzio bat, azkanin zen, gerentzizek emoa zen, ugi papur batzuk, eta patronatupe emoa zen, ugi papur batzuk. Du konsidereu gendut, patronato plus deitxuen markoa sortu zen, baina marko hori esan, ez erabaki marko bat, marko horretan esan, ez erabakitzen, esan, ez vinkulanti, esan, simplemente, zenidikin da langilekin batzeko marko bat, eta parte hori langileek euren representazio sindikal legalan arabera. Ez antolatute eta purrukan eusen langileek, ez eusen, patronato plusen, representaute orduan. Konsiderau gendun, hogi papurrezita, generalin, bai lan baldintzan, mejora, materiala eta bezala derrepente, eta baitxa patronato plusen sorrera hori, pixkatxu bat, disuazio mekanismoa zala patronatun aldetik. Gure familiarrak inen gendun batzarra kulturretxian, horren arabera esan gendun gauza batzuk ezin zeranak esan, edo gutzako eta egia ziranak, realitatea, baina, klaro, ez eukitzeken zelan demostra gauza batzuk ez ziozun esan, horren arabera, etorri jakun, kontziliazio demanda bat. Kontziliazio demanda bat ez esan, porque ez eguan ezer konsolidateko. Zan, zuek esan, zuen guzturia guzurra dela, eta nik demandiak enduko zuet. Hori zeiz esan gauzia, esan izan kontziliazioa ez ez. Karokik genduna izan zen, atzera ez garila botako. Guk esan duen guztizia egiza dela, eta guk gure egizaz aurrera zungo erila. Egiza da gure artean, egon zirala joi haukik gendun, jo egon zerren bideo honen artean, zelan tiratuko, beti lasekuak eta familiekuak beti izan getxuet tranquil, gehu hau zeuekin horre ungara lagunduko txugu, eta atzanean esan izan desizio erreza, baina pentsa gendun, hori ze, ez doula hengo atzera, porque guk esaten dugunaz aurrera goizela, eta jongo aira demandara, eta agertu ginen bertara, esan gendun ez gauzela da acuerdo, ez doula esango, guk hori ez doula esan, eta hortxe geratu zen. Hor nik hiru holan gauza importante pasau zin, nahiko segi zen. Alde batetik, sindikatun aldetik, urtitan barriztu barik egoen hitzarmena barrizten da. Ordura arte ganera, inkluso momentu batzutan erabili zen bana, bihar ginek, ez dute nahi txantaje berbi, baina, bai, presio mekanismo mun, erabili zen zana, hitzarmena barrizti eta ez barriztin kontu hori. Gero, beste alde batetik, udalak ipintzen dau, udalak bultzatute eta patronatuk ipintzen dau auditori bat martxan, residentziko funtzionamentu pixkat kanpo enpresa bat kontraten da, hori dana ondo rebisetako eta auditori hori, eta gero hauteskunde sindikala bai, deitxu barik eusela denporan, hauteskunde sindikala deitzen diz, eta horren aurren erabakitzen dugu, honen ala aurkezti ez. Bai. Erabakitzen dugu kandidatura independiente bat ataratia. Hori bai bat danon artean desizio gogor bat izan zen. Erabaki gendun aurrera zutia da holan patronatuan aurrian ataraten badau delegauak entzunak izatia.
horren resultatua izan zen bide legau bat eragendu zen, pozik geratu ginen emaitzakin, eta, bueno, baia ahotsa dauko patronatuan, eta lortu gendun patronatu pus horretara saltzia, baina hori bebai borroka baten bidez, beste sindikatu batzun aurka edo borrokatu birri izan gendun delegau horre lortzeko, datzanean gure kandidaturetik urte zinan bi delegauak, geure bihar ginen ahotsa, representateko bertan maizan. Bai, momentu bat izan zen, urruka hau hasi zanean, koinziduan bebai, atzanean oso positibamente, bertan patronatuan aldaketa batzuk konzideran. Udal barri bat sartu zen, da Elixako errepresentatia aldatu izan. Orduan, aprobetxaten bebai aldaketa hori, langile eta gure ahotsa entzuteko, beste eszenario posible bat aurkeztu genuen. San Patronato Plus deitxutako mai bat, nun batzen ginean, san eser ofiziala, baina san mai bat, nun batzen ginean patronatua, familian errepresentatiak eta langileon errepresentantiak. Azkanian, auditoriaren emaitzak ikusitza, gerentziak kaleratu zen, eta holan erantzuna emon jakon hasieratik eskatzen egon ginen jasarpen laborala gelditziari. Da hortik aurrera holan segidu lanian, da bai, bintzat, gure presentzia bintzat, gure ahotsa plazaratu aldun estenatoki bat. Momentu honetan bai hilero bat hartzen gara eurekin, ongo gerente barrizagaz eta patronatuagaz, hilero getxe gara bat hartzen gara, eta nahi duguna da, lehen komentadan modura atzera pausori bat bera bez, da barriro ez gertatzeko gertatu dana, patronatuak badirudi, esku hartun da bela, baina horre jarraipen bat egon behar da. Langileok eta familiarrok horregoteko nahi za. Eskenein, lasen da, generalin, mugimendu sozialistien gudekon idea bat da, azkenein, gertaera historiko importantik, beti pasau izen dizela, gertaera historiko horrek gertatzi nahi daben klasi, beren burun kontentzi hartzen denean, eta forma, alik eta uniformienin, alik eta forma kontundentienin antolatzen azten denean, eta biharra itxen azten denean. Ez decir, kasu honetan, ez da, Gaiz Berbetan hemen ez dakiz egin dugula, Gaiz Berbetan, residentzi bateko buruka prozesu baten inguruen, baina ejemplo oso ona, gu gai zenidiek eta langileek eta las, eta nogara klase bardinen parte. Azkanin hori da hemen gauza mugidu ere indabezena, beste agente danak, bai sindikatu, bai udaletxi, bai gerentzize, mundu guzti mugidu ere indabena azkanin, klase batasune deitetau, baina bardin da, interes bardin edo gauzenok batute got, tantolatute got. Hori da pixkataren kontu mugidu da dena, ero lehen botasunaz, amendik aurrera adi biltxie eta hori, eta efektibamente, esamen problemi, gure ustez behintzat, ez da bakarrik, gerentzi bat kendu eta beste bat ipini, eta ez da, gure ustez ez da hain erreza ganea dagoen kontestu, gaur egun dagoen kontestuen, zozelan, txapa handi esatu da, biztan leheriz esartzen da. Gure bizimoduek itxi gora dela, gero eta denporak itxia iztezku, gurasu, gure sarrak, zeintzen. Orduan, zozelan, dago horren moten situazioa zeinetan, gero eta jente gehiago egongo dan, normalin, residentzizetan, horrek, evidentemente, ez da txarto zon hau, negozio aukera bat suposatzen dau, ixen enpresari, ixen estaduari berari. Nahi da gordin zon hau, estaduentzako berentzako hau diru itxurri bat, ixen alda, hau justo ez, baina, residentziak. Orduan, diru itxurri bat suposatzen da momentu gure sarrak zaintziek, hori holan ez ixeti nahi dagun agentiok, ixen zenidik langileik barna, langile klasik generalin, entomiko gara hori holan ez ixeteko. Eta adibidez esperientzia hau, beste leku batzutan zabaldu, eta pixkat geure interesan alde antolatzen azteko edo atento goteko.